ikusgarri bat, ikusi? Uala! Nire azken asmazioa. Kurruz kuskus txirula. Ai! Bere uin elektromagnetikoek entzulea txundituta uzten dute. Begira, probatu egingo dut. Bai, zu hobeto ikusteko dira. Eta, haze sudur intelektuala, Zu hobeto usaintzeko dira. Aizu eta, ze belarri... Tira, belarrian neko orteroak dira, baina tira, zurekin batera musika hobeto entzuteko dira. Zer da hau? Satorra eta gamarra? Ez duzuen lotxarik. Geltoki guztia hankaz gora eta zuek dantzan. Txiribiton, kaltzontzilo urdinak lurrean botata utzi dituzu. Eta zuk nirri, galtzontzilo laranjak. Eta zuk txirri, galtzontzilo larrosak. Larrosak! Baina hori ez da okerrena. Zuk leopardozko tanga, begi bistan utzi duzu. Ui, klups, haze, pistea. Kopelas eta kopelas, Makinario espindu txoro hori, Aizue, denoi banaka herrierta inestigua, Tira, honena hau izango da. Berriro ere, nire asmazio kurruzkuskaria martxan jartzea. Ez da pentsatu ere. Baina, kontuz! Merre, mes... Baina, hasta que nazareten... Merre, txiribito... Hasta kirtena! Kontxo! Txirri, ez zauk trastori erabiltzeik. Mundu guztia estoratzen dik. Aurtsoak, makinari tontolapikori, geu ere bai baita txakurrak ere. Txakur gexua gure laguna dituketa. Aizue, txakurren omenezko abesti bat egingo dugu. Horitxe, txakur guztiak! Txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri,
hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kriskitin, kreskitin, larroxa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur guztiak ez dira berdinak, batzuk txikiak, besteak handiak, denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi badute askar irten, Ameriketan waf, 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 Italian vau, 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 Txina handian wan, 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 eta Euskal Herrian xauk, xauk, xauk. Txakur guztiak ez dira berdinak, txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kriskitin, kreskitin, larroxa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur guztiak ez dira berdinak, batzuk txikiak, besteak handiak, denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi badute askar irten, Ameriketan waf, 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 Italian vau, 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 Txina handian wan, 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 eta Euskal Herrian xauk, xauk, xauk. Txakur guztiak ez dira berdinak. Ai, neria polita, baina. Ai, Eustakio, esan. Zein da izebarik politena, Ui. Ai, Eustakio baina ze barregarri jatzean. Ai, begira, Pepillo, polita da nire jo Eustakio, ezta? Bai, oso nazka, oso barregarria da. Dindandon, hil ala biziko horra, hil ala bizikoa, maitane andereñoa, zatoz astoak perratzera, Ui, ene, Pepillo joan barra daukat, baina gauza bat, ondo zaindu Eustaki txikia, bai? Ez. Bai! Ui, kanguru ona izango zea, seguru. Tira, txikikeriak alde batera utzita, historio ikargarri bat kontatu behar dizuet. Izan ere, lehengo batean. Entzun nire historio ikaragarria ondo. Hau da, lehengo. Tira, entzun arretaz nire historioa. Bagin doaz. Sabotaia, hau da hau adar jotzea, baina tira, orain txasiko naiz kontatzen zehatz eta mehatz, Tira, oraingoan bai. Lehengo batean, Urgul mendiaren magalean, Preciosito! Eustakio pichitxo txolintxo! Zer modu zaude ipurdi borobitxo? Baina... Zer da hau
animalia egoskorra, basapiztia. Basapiztia ez, Kanguroa! Kanguroa! Postari kapitaina! Bai! Ha! Postari! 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 Atea! Postari! Atea! Chipli, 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 chipli! Plash, plash! Bye, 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 bye! Bye, bye! Postari! Atea! Chippy, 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 splash, splash. Bye, bye. Hum, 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 hip hop, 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 hip hop. Neukere, egundoko asmazio egin dute, mirriren adarra, egundoko tabarra. Adar honen soinuak, eragin afederiziakoak ditu, Nina ligatzeko almena ematen baitu. Ja, probatu izagun, ligoi itzela izango naiz eta. Aizu, elefante baten musua nahiko banu, txiribitoni esango nioke, Penaz, ospa, alde mendi, ospa, alde. Berriro aprobatu beharko dut, orain, do sostenituan, Penaz, zinazka? Hala, zuaz motorokatuaren gana, bizkor, alde, ospa! Tira, aurreneko saiakerak itxaten dira, dakizue, puntua hartu arte, baina orain ez dut desafinatuko bat ere, entzungo duzu ondo, bikoitza gainera. Pitzoi parea! Guau! Aizu, nola izena duzu preziosa horrek? Maripuri, asiakas. Maripuri, oi. Eta zuk moñoña nola duzu izena? Aquilina. Aquilina? Aizu!
Akilina. Antzan dia bilatzen dizu ba, nire lagun ezagun batekin, Alegia, txiribitonekin. Eta zuri maripuri, beste lagun batekin antza aurkitzen dizu ba, Txirrirekin. Eta ni, basurde, arriskutsu bat nahi! Nahikoa! Martxa honetan jarraitzen badiagu, azkenean lerrein da bukatuko diagu. Tira, txiribitone kopari bat emango dik, eta bake santua adukiko dugu. Hitxo! Oi, adarki da hori! Oparri mirrianoa! Handia ederra polita! Xoragarria! Oparia! Baina, zer da hau? Estafa! Ez, motelez, hau ire gabonetako aginaldoa duk, sagarra! Sagarrari ozka egin, mokadua kras, ateko ordu txarrik, ez baitauka apenas, urte osoan zehar, goize guerdi edo arrak, ondo gozatu hau baztarra. Sagarra! Egosita erreta, berdin dio gordina, eta hortzak zorrozteko, aragia pinpina, zukua zurrupatu, hau gustu atsegina, fruten artean bera da izarra. Sagarra! Oso urrutik gabe, bada sagar klasea, errezil palazio, eta txurten luzea, kanpando jatxalaka, mandaburu ezea, ikusten duzu ez da bakarra. Sagarra! Sagarrondotik hartu, ondo igurtzi aurrena, bere azalarekin, jatea da onena, ozka egin utzi arte, agerian txurtena, neska mutilo jan barra. Sagarra! Nilientelek arkuaz, gezia botatzean, rebeta abila, jozuen bihotzean, zuk ere zutxik egin, fruta aukeratzean, dudarik gabe izan azkarra. Sagarra!
Eta ni dofaso honetan nirekin, nire bibolin magikoa, Ildefonsa! Ea ba, ea gogolatzen zarete. Bai, hasingo gea berriz. Ni naiz, a ber. Oso ondo. Tani? Nere izena berriz? Eta neria? Eta ni dofaso! Gerote! Mutu daude. Gurekin jolastu nahi duzue? Ederki Baskar Pepillo kursal guztia itxoiten ari data? Kursal guztia itxoiten ari da! Azkar! Nauzi, nik nire lana egin dut. Bai, zezen da. Ara! Tira hemen bertan. Listo, nagusi. Ederki ikusten duzu edana prest dugula eta beraz orain zozketari ekingo diogu, ia ba? Gure lehiakidea ezagutzea besterik ez zaigu falta, Hori da, dena barrura sartu. Eskerrik asko. Eta orain bai, bat bakarra aukeratuko dugu, ia ba? Ja, zein ateatzen dudan hemendikan. Hauxe! Eta lehenengo partaidea, isitasuna mesedez. Ane Arrieta! Ane! Munta guane? Ane! Aupa, Ane! Ia eskar! Hori da! Aupa! Jesus, arratsaldeon, Ane? Berotuta, etorri zea dagoneko. Egin duzun karrerakin, ezta? Haizu, ondo bazkalduta etorri altzea. Bai, ze bazkaldu duzu, ia esan. Arroza tomatearekin. Bai? Jesus, goxua. Eta? Eta kokodrilo bat. Ez. Ze gehiago? Empanadilla jamón de llorekin. Bueno, Empanadilla azte beteka dan, eskar. zona. Ea, konta iguzu, non pasatzen dituzu koporrak? Nun? Ez zara oporretara jungo, kate pila bat aterako dituzulako, ezta? Ez duzurekin hitzekin nahi, Pepito. Bueno. Ane, nerekin baiet. Esan gauza bat, norbait agurtu nahi alduzu. Bai, Zein, esan adibidez? nire laguna. Zure lagunak, agurtu eta geratzen dira noski, eta guren jolasean hasiko zea, bai, hasiko ea, bai, Oso ondo, Pepito? orain jolasean hasiko gara, katxiruloak ipintzen, Goazen! azkar! Listo! Bueno, ez duzu egero esango lanek egiten ez dudanik, Bai, Jesus. Pepito, bai. Etorri, Ane, polita. Hartu zure lekua, lasai. Ia ba, Ane, gogoratu begira ikusi, hiru paiazoe, Juanitak, Pepilok eta nik, opari ona emango dizugu, oso ona, bizikleta bat, kanpindenda bat, raketa bat, onak izango dira, errak egitan, lasai. Baina kakusaik eta sorginak, ez. Así que badakizu, kakusa eta sorgina, ez Lasai, adera, Ane, kontzentratu, eta eman ruletari. Azkendu Ia ba, ruleta. aupa, Ane! Zatoz. Ane, aukera hon asko zeon, eta zu Akusai. txarratea. Esan dizu txarra ezateatzeko ba? Badakizu zetokatu zaizu? Lagunok itxi denok sudurra, itxi denok sugurra, itxi, gaizki usaitzeuta, urrezko kakamokordoa. Aiene!
Ane, tori, hauxe da zure oparia. Baina, noski, gure geltokiko animaliak eaki bukatzen dira. Lasai, Ane, lasai, nik ere mango izut. Ederki bat, zorionak, Ane, agur, zorionek. Postare, kapitaina! Bai, postare! Ha! Oh! Ateak postari plas! Oh! Postarik atea! Plas! Bai. Postarik, atea, txipi-txapa, plas. Bai. Akia, koroko. Oh! Hip hop. Andrazko guzti horiek alde egin dute, eta ni gelditu nahi zurekin tarta konpartitzeko. Txiribitiño, munduko bikoterik ospetsuena izango gara. Txiribiton eta Maruxin astondoa. Kaska joriotani inkompatiblea gara. Tururu, txirriren belarri gorriek alergia ematen didate. Ez. Tarta hori probatu nahi dut, ipso facto. Gaur egungo mutilek kaka, ez dakite ligatzen.
Txibitonez purrustak hasi motel, hemen zeo girela diskide txirri prestua, kantatzen hasteko prest! Eta mirri supersonikoa ere bai! Baina, oraingoan, neuk aukeratuko dut abestia, Katxurri miliputxi! Katxurri miliputxi, katxurri milipam, katxurri miliputxi, katxurri milipam, ta txorila kamora, xubani morila. Katxurri miliputxi, katxurri milipam. Carracachuchi chimacula chete de bolicho trala la churita murrita. Carracachuchi chimacula chete de bolicho trala la churita mu. Carracachuchi chimacula chete de bolicho trala la churita murrita. Carracachuchi chimacula chete de bolicho trala la churita mu. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Coco la bicholo lo purrica la momo muchaca la cabeza tuta coco rucusha cha cha cha. Coco la bicholo lo purrica la momo muchaca la cabeza tuta coco rucusha. Coco la micholo lo purrica la mumu muchaca la cabeza tuta coco rucusha. Coco la micholo lo purrica la mumu muchaca la cabeza tuta coco rucusha. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Goitikan beraino, ezkerretik eskubira, baina gogoratu, batek bakarrik eramango duela oparia etxera. Pepito, erruleta prestal daukazu. Erruleta, bai nagusi, prest daukat. Bai, ederki bazorionak, bote. Eskerrik asko, Ederki taldeko ba. lana, izu, taldeko lana. Ia ba. Tira, oraingoan ere. Jende multzo ikaragarria. Hau da, hautagai mordoa, eta gogoratu bat bakarrik aterako dugula. Ia ba, zein den, bigarren partaidea. Ia ba. Hauxe, xitasuna mesedez. Iker Lekuona! Nonda Iker, antxe! Aupa Iker! Animo Iker! Aiskar, hori da! Korrika! Hori da! Arratxaldeon, Iker! Xugorri, etorri honea! Arratxaldeon! Ze moduz? Ondo. Ondo! Ederki ba! Vamos, ten! Ea, zer bazkaldu duzu, majo? Garrantzuak. Barbantzuak notatzen zaizu! Noski, indartzu da, hombre, Iker! Iker, galdera bat! Zure amakin etorri zea? Zure amakin etorri zea? Eta nire ikatete. Eta aitatxorekin ere bai, ederki bat musio handi bat bidaltzen diegu hemendikan eta gu beraz jolasean hasiko gea. Bai, hori da, etorri nirekin, erruleta astindu behar duzuta, Hemen jarri. Ederki, Iker, ohartxo txiki bat, beitu bezi hau, Hemen ateratzen den arpegia, paiazoetariko bat balin bada, primerako opari aukiko duzu, bai? Juanita Pepito da lani ateratzen balin bagea, ona, nahiko majoa, baino mesedez, Kakuzai eta zorgina, ez, Ez atera, ez kakuzai, ez da zorgina ere, bai? Venga, astindu erruleta. Hartu erruleta. Eta zorginaren
Grebesa. Iker, badakizu zera hasi duzun. Sorginaren erratzistrina. Erratza! Hau da, sorte txarra. Txuguntzeko. Aizue, baina aizue badakizue gure geltokian eskuzabalak izatea gustatzen zaigula, Zer nahi dezue Ikerrentzat, opari hon bat? Seguru? Ederki ba, datorrela opari hona! Mira ba, behintzat. Ai, begiratu aurrera, motel, begiratu aurrera, etxan ikustzaitzaten. Sorpresatxoa izango da, baina opari hobeagoa, zorionak. Agur, Iker, batzen ba, edatela unok. Hartu da. Erori gabe, Hoxe, lagunak zunik. Iker, venga. Postarri, kapitaino! Oh, bai! Ha-ha! Oh! Ateak postarri, splas! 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 Mesedez! Ideia! Postarrik! Txiki, plazka! Bai, ikusi! Hip, hop! Ai! Berriz! Beno. Eta zer, hasiko algara da jolasten. Zer? Josten? Josten ez, Dofasol jauna, jolasten. Bai, gukera jolastu nahi dugu. Bale, piratetela jolastuko dugu. Ha, kapitaina! Ez ni! Beno, lasai, nik erabakiko dut. 1, 2, 3, 4, sardina bakalau. Ha, kapitaina! Trampa! Beno, lasai, zu lehenengo marinela izango zara. Lehenengo marinela. Eta zu aizeden bigarren marinela. Eta Dofasolek musika jarriko digu, ezta? Ni zer? Musika jartzeko. Musika lehertzeko? Ez du entzuten. Ia deno batera, musika esango dugu, 1, 2, 3. Musika! Bueno, ez dago jokatu beharrik, Zer dela eta inbeste oiu, esan, a ber. Ba kontua da, piratetara jolastu nahi dugula. Eta horretarako, zuk musika ipintzea nahi dugu. Baina hori egina dago. Ea Ildefonsa, ezagutzen alduzu piraten abestirik? Oso ideia ona! Zurdi zu loritoa izango zara. Ni lorita! Lehenengo marinela etorri honea! Azta! Aingurak igo! Bai, kapitaina! Aingurak! Bigarren marinela! Presto nu oiala! Bai, kapitaina!
Kapitaina, urrengoan suabeago gidatu beharko duzu, Bai. Suabe? Suabe entzun aldut. Bai. Bani ezagutzen dut suabe izeneko abesti bat. Entzun nahi duzue? Bai. Eta zuek, entzun nahi alduzue? Ziur? Aurrera ba! Pasol, hasi dantzatzen! Ondo egiten duzulako, mugitu bezoa, olatuak bezala, suabe, suabe, suabe. Ei, urtsintxa, hasi dantzatzen! Kaixo! Txirrizpina naiz. Txirri estudiosoaren lehengusina fina. Txirrikatezen. Denda sofistikatu honetan munduko gauzarik exotikoenak salduko ditugu. Adibidez. Loren Zarabiako nire lagunak Kuala Lumpurretik bidali didan Hangoerlekin egindako eztia. Ai! Erle madarikatua. Tira, eta gauza gehiago ere, bai. Adibidez, Txinatik nire lagun Ni Txantxilik
Elegantziaren flagantzia bidali dit, begira. Kontxo, ze zailaren pija izatea. Tira, orain, gure denda hau munduko kosmopolitena izateko gauza bat bakarrik falta da. Bezeroak, bezero dotore eta sentiberak. Txiribitón. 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 Zenbat aldiz esan behar diat lurretik hartutako gauzek ez direla jan behar. Txiribitón, ka, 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 ka. Txirrikatezen. Txiribitón, hortera dau, ondo baino beto ikertu behar diegu. Kaixo, bezero agurgarriak. Osakidetzakoak. Gara, sobornogoitia inspektorea eta bekario berria. Aldez aurretik, mil esker zuen bisitagatik. Ongi etorri. Pelota, boing, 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 boing. Zure alda denda txorongo hau? Bai, noski. Eta zure alda bibote mondongori? Aizu, nik ez daukat biboterik? Ez, oraindik ez, baina laizter izango duzu. Eta bibote oso arriskutsua baita. Bertan zorriak azten direlako. Osasun publikoaren kontrako delitu egingo duzu. Eta atxilotu egingo zaitut. Tira, soborno gehitia inspektorea, nik ez dut inolako arazorik izan nahi osakidetzarekin. Berehala afaitatuko dut. Estupendamente, Txiribitón. Pentsatu diat, dendau nirea izango du. Izena aldatu ingo zuat. Mirrikatezen. Egun osoa lanik gabe ingo diat, harta jorran. Eta zurreko mukiak ateratzen. Irize lan emango diadan, lanik onen emango diat, rekadista.
Baina, ze arraio gertatu da? Den hankaz gora jarri duzue, dena! Senyora, guk ez dugu esedegin, txintxo ongara hortxe. Ez da baietz? Bazuek biok zineten, hemen suelto zineten bi txolopito bakarrak. Aixo, kurrustada gutxiago, denda honi, oraindik ere kontu asko falta zaizkigu, gabezi asko ditu. Adibidez, balduzu txingurrietarako komunik? Aizu, Donostian ez dago txingurririk. Berdin dio, dida batean etor daitezke korrika urrestilatik onaino. Bizkor, konpondu gara soa. Atentzion, txilibiton, begira zer irakurtzen dudan. Hipopotamoak debekua izango dute Zurriolako ondartzan bainatzeko. Hemendik aurrera ondarretara joan beharko duk. Begira. Puskarrak botatzen dituen robota esmatu dute. Eta pilari gabe. Mira. Hau, hemengoa politxagoa da, Donostiako Odone Lortza alkateari peluka heavy metala oparitu diote. Nik hori nioke regalatuko. Mia. Txiribiton, begira berri hau. Kakusai gaiztoa kursal inguruan ikusi dute. Jopelas, argi bili, Ojo. Mia. Akabo arazoa! Komun bat ez, bi jarri ditut. Bata txingurri arrentzat eta bestea txingurri emeentzat. Kitxo! Ederki, alardeetan bezala. Bai! Orain segi, atzeko apaloiek txukuntzera, babolia. Baina, hau gehiagizkoa da, onartezina da. Zu inspetore juligan arriskutsu bat gara. Eta zu berriz bekario tifosi basura. Hementxe dago, munduko bazakaturik iguingarriena. Gora kakusai, la. Txirringatezen pikutara bialdu, eta hemendik aurrera, kakamo kordoak eta saldingorotzak jan beharko dituzte. Ixo! Operaz, haze korrika zaioa, Neka eginda nago, aizue. Barkatu, señorita, barkatu. Katutxo bada. Katutxoa. Ezer izaite zautitxu hortan, atzeden hartzeko, lasai, katutxo.
Txiribiton, berriro lortu biau, txirri baboli horri, xiria sartzea! Iho! Munduko aterrante bikote politiena gaituk, Tira, Mirri inspektorea eta Txiribiton bekarioa. Gezurti Pinotxoalenak. Ziri galanta sartu didazue, Beraz, Mirri eta Txiribiton, orain ion artean txukunduko duzue geltoki guztia. Tira! Guen gaitu gezurteroak, edo gezurteroak arra bainen behin, Iesarintzen txirrizpina, jopelas, pepetrolas. Tira, bai, arrazoi pixka bat baduzue. Nire txipiroi xamarra izan naiz, ala portatu naiz. Beraz gauza bat egingo dugu. Hiruron artean txukunduko dugu, garbituko dugu, geltokia. Urakin eta xaboiarekin. Ura eta xaboia. Ura eta xaboia ez. Ura eta xaboia ez. Aizue, zein da hau? Nola? Ziur zaudete hori kakur zein dela? Intxortako tximaluze zikin osoa! Bera izan da denaren kulpantea orduan, ez da? Ha! Eman bezaiogun badan merezi duen eskarmentua kakusaini! Ura eta xaboia ez! Aizue, gure lastanik beroenak, zuentzako guztientzako haupa Donostia, eskerrik asko primera pasatu duzuekin! Eskerrik asko Donostia, bihotziak! Eta ongi bili, maripili! Oida, aizue, azkintu eskuak eta hankak, zalaparta bizian edukiko dituguta hementxe gure iratxo bihurriak! Salo, bientzako! Haupa! Oida! Elefantea eta bere trompa, korrika batean egingo dute ospa. Eta pirikinoak zorrozki astinduko ditu bere arantza eroa! Hementxe daude! Oida! Haupa! Aizue, lehoiak bere atzamarrak erakutsiko dizkigu eta xaguari biboteak xipurtuko zaizkio agurraren orduan hementxe ditu! Txalo, guretzako! Haupa! Ja, balagunak, deno batera, Hori da! Eskubi, eskerra... La... Ederki, ze ondo, atera zaigu gaur! Nagusi, gure adiskide festazaleak besterik ez dira falta. Bai horixe, Txirri, Mirri eta Txiribiton segituan azalko dira eta tristurak hor konpon! Aizta txinkurrun txankun enaizeroa Sardin burua baino hobeda olioa Aizta txinkurrun txankun enaizeroa Sardin burua baino hobeda olioa La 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 la
Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai.